nire lantokia, etxeko lantokia, modu antzekoan gelditu zen txapelketako nire azkenengo saioa baino lehen. Saiora abiatu nintzanean, Margaritak errima taldeak zeuzkaten koloretako folioak zeuden, zabalduta, nire langelan, kuaderno bat, zirriborratutako bertsoekin, errima bikoteak, horri soltetan, grabagailuan lagunek emailez bidalitako gaiei, nik etxean jarritako bertsoak, eta gero paperean bertso haiek hobetuta, edo nola hobatuko nituzken, eta gero segidet irakurtzen testu hori, esaten zuen, bezperaren bezpera, finalaren bezperaren bezpera. Telefonoa etxean abandonatuta, oinez joan da, oinez dator. Mendibuelta jakin bat emana dio aurtengoari, ibilbide bat, paisaia bat, pauso baretan, pentsakor, jarrerak eta nahiak, doinuak, gaiak pentsatzeko, proiektatzeko. Zer egin nahi lukeen, nola, zein doinukeratan, neurriak zenbateraino luze, errimak zenbateraino estu, nondik begiratu gaiei, ze esango lukeen hitz lau zarituko balitz, zenbateraino edertu, zenbateraino idortu, oinez mamitzen dira erdiraino betetako kuadernoan zirriborratuak. Goizak leiotik kuadernora eta kuadernotik leiora begira, eta musika entzutera etzaten da. Beste bidaia bat, dena ez da burulana, musika, indarra eta emozioa, gorputza sofan, gogoa urrun, kuaderno laurden bat baino ez du zikindu artean, bertso eskolan botatakoak idatziz eta zuzenduz bertan, lagunek jarritako gaiei kantatu eta etxean izan zena oroitu eta izan zitekeena sortu, beranduegi bertso haientzat, baina garaiz datozkeenentzat. Oinez mamitzen dira erdiraino betetako kuadernoan zirriborratuak. Esaldi hori gelditu zaitan pixkat, ibilian, bertxotan ez, ibilian arituz mamitzen dira pentsatutakoak, sentitutakoak, intuitutakoak, eta nik uste bertsolariak hoiek danak bere pausajearen parte bihurtu behar ditula. Hau da, bertsoa kantatzerako momentuan ezin dezu ibiltzen ikasi. Gaia entzun eta ezin dezu pentsatu nola ibiliko naiz, norantz joango naiz, erabaki gutxi batzuk hartu ditzakezu, baina pausajean naturalizatuta, zureganatuta eduki behar dituzu hainbat gauza, eta esaldi hortan hori etorri zaigurura, ez? Eta gero beste batek ere eman dit atentzioa, goizak leiotik kuadernora eta kuadernotik leiora begira, eta musika entzutera etzaten da, beste bidaia bat. Eta hor, berriz, bai, ibilkera edo bai, bai, eta leioa eta kuadernoa, ez, eta horrek, irakurritan berriz nere buruaren irudia etorri zait, eta nola nik ere hola lantzen nun, kuadernoa eskutan eta leioa aurrean. Eta galatu nire buruari, hau kasualitatea da, ez? Bi irudi oso indartsu dian eretzat, nola konkretua eta abstraktua batzen dian, irekitasuna eta muga, ez? Bertsoan bezala, eta nola bertsoa denbora guztian izan daiteken joku hori, ez? Ireki itxi, urrun gertu, ez? Eta gero esaten du, dena ez da burulana, musika, indarra eta emozioa. Eta, atzo beste hitzaldi baten izan ginean, emakumeak eta bertsolaritzari buruz, eta nik aipatzen nun niretzako oso garrantzitsua dela Maialenen ekarpena teorizatzea eta transmititzea. Eta ni Maialenen ekarpena zari naizenean, eta huia da Neroni ez, konturatzen ez asko ari naizela hortaz, teorizatzeko hain zaila dan hortaz, musikaz, indarraz, emozioaz. Eta zentzu hortan izan da niretzako leio Maialenen bertxokera. Maialeni entzun, azkenengo urtetan Maialenen bertxokera entzun, eta leio bat ikusi dut, ez? Nola muga estu horien barruan mundu bat zabaltzen dan. Eta niretzat behintzat bide bat, eta momentu honetan jarraitu nahiko nuken bidea, ez? Konkretutik abstraktura irikitzeko bide hori.
Eta hori nolabait azaltzeko, edo Maialenek kantatzen duenean nik sentitzen detena edo azaltzeko, finalaren biharamunean agindu ziaten aurrez, txapelduna Maialen izatekotan ea bere bertsokerari buruz artikulo bat idatziko otenuan, eta Matriuskaren ahotsa izeneko artikulo bat idatzi noan Berriarako, eta pasartetxo bat hartu dutez, esplikatu duten hau nire ustez ilustratzen duna, eta esaten nuen, askotan pentsatzen dut, ikusten dugun artistaren barruan Maialen txikiagoak daudela, bata bestearen barruan, eta abesten duena panpina txikiena dela, importanteena. Gai bat entzun, eta azalez azal mamiraino sartuko balitz bezala, eta mamiaren dardarak mugiaraziko balitu bezala kanpoko geruzak. Berriro banan-banan, mamitik azalera jantziz, arrazoia, teknika, estetika, hizkuntza, musikalitatea, gorputza. Nire buruari entzun eta gero kantatu nahi dut, bere haiku bada. Oihartzuna da, Lujanbio, bere buruaren oihartzuna. Nik ez dakit hobeto esplikatzen, dakit ez dela oso erresa, sentsazio hauek azaltzea, nik gutxi gara bera hola esplikatu nuke Maialeren bertsokeraren ekarpenetako bat. Bai, ez da, estimatua da. Ez da erresa azaltzen eta gaina batzutan frustrante izan liteke, oain aipatu dugun etxean egiten den lan guzi hori eta aurre lan guzi hori eta kuaderno bete-bete horiek, nola gero plazan ez dian azaltzen tal kual, edo askotan pentsatzen du ni indeten lan guzia eta gero ez da aukerik euki plazaratzeko, ez izkiate gai tipo ez diate jarri, edo erriman joko hau ze ederran eukanta ez eta aukerik izan emateko, baino lan hori sekula ez da alperrik, eta nik uste lanketa hortan, lanketa hori ez baita teknikoa bakarrik, aipatu dugun bezala jarrerazkoa ere bada, pixkat gorputza aldarte bat, iritzi bat, kokapen bat munduan gehitxo esate da, baina, esan dezagun gure mundutxoan, kokapen bat hori baita lantzen dana, azkenean modu tangiblean ez, baina zeharka, lanborro bat bezala, entrenamentu guzi hori azaldu egiten da, ez. Lanketa guzi hori handik emendik azaldu egiten da, ez. Nik ezagit nire bersokera definitzen, ez, adibidez, eta ezagit, usuek aipatzen dituen gauzekin, berda identifikatu naiteke, postutzen naiz, batez ere, identifikatu naiteke edo ez, bai, urbil sentitzen dut hori, baina ni naiz kapaz esateko nun ikusten dan hori, adibidez nire bersokeran, ez? Baina badakit nik hori lortzeko lan egin dedala. Nik gero niretzako emaitzan zail da hori detektatzea. Baina nik lan egin den norabide hortan. Horrek esan nahi du, handik hemendik numeitetik islatzen dala egindako lan hori dena, ez da. Nik esango nuke zaila dela, azkenean, nik hau konparatuko nuke Oteizaren laborategi esperimentalakin. Nik askotan bat ditzen denez, hartu Oteizan eskultura bat, eta esan, bale, eta hemen nun dago esaten duen guztia, ez? Eta zuk pieza horri bakarri begiratzen baldin badiozu oso zaila da, berak buruan zeuzkan gauzak ulertzea. Claro, konturatzen baldin bazera bere obra ez dala pieza hori baizik, laborategi esperimental osua, nik uste galdera izango litzakela nolakoa dan, zein dan bertsolari bakoitzaren laborategi esperimentala. Latorrizko zenbat pieza txikik osatzen duten. Eta, klaro, erdiak guri ere bidean galtzen zaizkigu, hau da, kuadernoak, pentsatutakoak, sentitutakoak, lantzen dugun guztia, behintzat Oteizarena latorrizkoa zen, gure askotan airezkoa da, ez dago objeturik hori islatu dezakenik ez, baina oso zaila da gauza edo testu konkretu baten edo hartu bertso bat eta esan, bale, nun ikusten duzu hemen Maialen. Zaila da. Baina nik uste, eta igual hori zuek entzule bezala esan ez, sumatzen da zerbait. Maialen ez da Andoni, Andoni ez da Unai, Unai ez da Igor. Sumatzen da, ez? Laborategi esperimental hori desberdina dela, pieza diferentez osatutakoa.